Oraingoan ezaugarria identifikatu behar da, eta hortarako txartelak erabiliko dugu. Orain egin behar dutena, apurtxo bat azaldu diagramak zelan doazen, baina lehen esan duten moduan bideotutorialean, bloke logikoen bideotutorialean jokoak agertzen dira. Eta bideo asko jarriko ditut umeekin jolasten zuek ikusteko. Orduen hemen, hau egin behar dudana, ezaugarriak identifikatzeko bloke logikoekin egingo dotez, baina arrainekin berdin egingo gendun. Edo beste edozein materialekin. Bentsatu behar duzuena da bakarrik ze ezaugarri eduki behar dituen material horrek. Orduan, lehen egin duguna da zailkatu. Baina orain hemen esango dutxaguz. Ja etiketa jarriko dugu. Urdinak egon behar dira hemen. Eta orduan, beraiek jungo dira eta ekarriko dituzte bloke urdinak. Edo, beti moduan alderantziz egin aldugu. Blokea jarri eta berak etiketa jarri behar dutza. Orduan, ezaugarria identifikatzen dago. Horrela, egin alda ezaugarri guztiekin, koloreekin, tamainarekin, formarekin, Eta holan, apurka-apurka umea badoa ezagutzen pieza honen ezaugarriak. Gero, etxetxo honetara pasatuko gara. Etxetxo honetan ikusten duzuen moduan, gela bat dago barruan. Ordan horrean, bi ezaugarri sartzen hasiko gara. Adibidez, nik nahi ditut etxe honetan pieza horiak sartzea. Orduan, jarri beharko dituzte pieza horiak. Danak, nik bi bakarrik jarriko ditut, baina danak jarri behar dituzte. Oso ondo. Baina, klaro, nik esan dutena da, bakarrik, etxean dauzela pieza horiak, baina ona gelara, bakarrik sartu aldira, topatzen duten, sartu aldira, borobilak. Orduan, hau da multzoak eta gero ondo ulertzeko eta matematikan oso garrantzitsua dan printzipioa hemen badago ezin alan egon. Orduen, eta ere ezaugarriak aztertzen laguntzen digu. Baiezkoak ondo ikasi eta gero, ezezkoak sartzea derrigorrezkoa da. Hemen, sartzen dira borobilak ez diren guztiak. Orduan, kasu honetan triangelua dekotelako, baina bestela sartuko ziren beste guztiak. Triangelua, karratua eta lauki zuzena. Borobilak ez diren guztiak. Beti baiezkoekin hasiko gara, baina gero ezezkoak sartu behar dira baiero bai. Urrengo diagrama izango zen hau. Eta, ipuntxoa moduan egingo dugu. Hau da, ez dakit, gure jaia, gure urteguna da, eta orduan gonbidatu ditugu pieza batzuk, eta sartuko dira hemendik. Zeintzuk sartuko dira hortik? Adibidez, borobilak sartuko dira bakarrik. Orduan, hartzen dugu, borobilak. Sartzen dira. Eta hemen jarriko zituzten borobil guztiak. Baina pila bat zelan dauzen, amak esan digu eta aitak asko direla, eta potoloak direnak urten behar direla. Orduan, potoloak direnak urten behar dira. Akzion y reakzion hori ulertzeko apur bat. Konsekuentziak. Eta gero, hemen egongo zan ebaketa multzoa. Egon aldirela hemen eta gainera batzuk erdian. Hau da, ezaugarriak edo propietateak betetzen dituztenak. Adibidez, hemen multzo honetan jarriko ditugu gorriak. Eta, multzo honetan jarriko ditugu urdinak. Gorriak eta urdinak.
gorriak eta urdinak. Eta hemen artean, propietate bat elkarrekin berdina daukiena. Adibidez, lauki zuzenak izan behar direnak. Eta hemen jarriko gendun lauki zuzenaren etiketa. Bai? Bueno, beste bideotan umeekin egin dudana ariketak ondo ikusten da, eta dudan badeko zu edo galderaren bat, badakizuen nagoen foroan. Venga, mila esker.